txikia! Gustatuko zaizue, bertan egon eta ikusiko dezue. Hasiko naiz! Behin batean, txoriak Afrikara joateko prestatzen ari ziren. Udazkena zen! Ai, ni ezin naiz joan! Egoa hautsia dut! Negua heldu zen, txoritxoa zuhaitz batengana joan zen babes bila. Aizu Lizar, zurekin bizial naiteke. Ez, ez eta ez, alde mendik! Txoritxoa gaztainondoaren gana joan zen. Aizu gaztainondo, zurekin bizial naiteke. Ez, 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 alde mendik! Txoritxoa pagoaren gana joan zen. Aizu pago, zurekin bizial naiteke. Ez, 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 alde mendik! Azkenean, erdi hilik txoritxoa izei baten gana joan zen. Aizu izei, zurekin bizial naiteke. Bai, noski, etorri nire ostoen azpira. Antxe igaro zuen txoritxoak negua. Beste animalitxoak janaria ekartzen zioten. Jan ezazu zizare hau. Zegoxoa! Heldu zen udaberria eta txoritxoa sendatzen ari zen. Egan egin dezaket! Hau poza! Urrengo udazkenerako txoritxoa sendaturik zegoen. Mila eskerri zei laguntzeagatik. Agurri zei lagunen gana noa. Agur txoritxo, udaberrian bueltatu! Baino aizeak den-dena ikusi zuen. Zuaiz gaizto horiek ikusiko dute. Aiene, ostoak galdu ditut! Ondoren, aizea, izeiaren gana joan zen. Zuk txoritxoari lagundu diozulako, ez dizut ostorik kenduko. Izei txikiari agur, eta zuk jan bi jogur. Eta horrela bukatzen da historiotxo hau. Izei zuhaitzak bakarra izan da txoritxoari lagundu diona, beste guztiak gaiztoak bezala ez diote lagundu. Espero dut gustatu izana, ipuin hau, neri pila bat, urrengoan beste historio bat, hemen Maitan izate kanalean musu potolo bat!